Ongitorriak, bigarren hitzaldi honetara etorri zatenei, eta eskerrak eman lehendabizikoan erantzaten entzule guztioi, eta bigarren joan ere, ba, hemen zaudetelako. Iratu izatela. Zozatik izango da. Ba, hemen Ibonek galdera bat plantatuko digu, eta maila gainean jarriko digun galdera izango da, mutil nerabeak aurrera ala atzera goaz. Eta nire partetik gonbidatzen zaituzte nork bere burua demoran atzeran jartzea eta guk gure nerabetasun hori ikustea eta neurri batean kontaktu txiki bat izatea nerabetasun izate horrekin. Hemen ez dago nerabedik, baina denok nerabe izan agea. Beraz, gaur honek kontatuko dizkigun gogo eta ideia eta pentsamenduek zerbait piztuko digute guregan, seguru nago. Ez gara dutuko hemen, egon izanaz. Ibon Arrizabalaga demingo, sortzez Oriotara da. Gaur egun Zarautzen bizi da. Eta formazio Bilbon arte ederrak ikasitakoa. Eta garai hartan, bere zalantza, saltza horretan, bere buruan nun topatu, nun kokatu, nahi hortan berdintasun eragile bezala horrekin identifikatu izan, gehien bat. Gara gartan ez, Bueno. Eskoz berandu. eta, bueno, ibilbide horretan hainbat eta hainbat proiektutan parte hartu izan du. Eta azken zazpi bederatzi urtetan batez ere dabil, paraleloan lan egiten alde batetik Hernanin eta Zarautzen gizon talde batean, taller batean gidari edo dinamizatzaile bezala eta beste alde batetik ikastetxe joaten da nerabeekin lan egitera eta batez ere mutilekin. Hor, guen dela bi edo hiru urte sortu zen duten Harremanitz izeneko kooperatiba bat eta talde lanean ostalitzate buru belarri gai hauek jorratzen. Zer esan gehiago Iboni buruz, ba... ezkongabea dela, ez duela seme alabarik, eta bueno, ba, berro iruteko perla bat dugu. Txako eta ez dut uste beste ez erraztu zailanik, Ibon, horrekin hiri eman goia tiza. Bizen azen? Bai, eskerrik asko. Bueno. Hola, Gorriak inda. Bine, etakta? Bueno, berroi urte bai. Adina zitzein berdeunez, igual, eta pixkatu urdurina honez, aurrena pasaizo bat kontatuko izuet, ondala gutxi inditut, eta nire urte betetze egunean, esperen un opari bat eukin un. Ba, bizitzak dizu nolako bat, ez? Ni txikitan banakan lagun bat dena elkarrekin ite ginuna hola. Eta git, eo zer gauza behar ginitia, eharra zanoitakoa, ba, futbolean haitze ginean, eta ne kontatze genuen elkarri, nozila bokaio bat elkarrekin jatia zan, mundiala. Eta, ba, horlakotan gertatzean bezala, elkarren ametsak ezautze genitun, ez? Haunditan ze izan nahi ginuen, eta nik, paleontologo izan nahi nun, eta beak gerrako piloto. Eta, ba, gauza nola dian, noan dala hogeita piko urte estatu batutara juntzan. Bere ametsa betetzea, eta, ba, gara gartan etzegon internet eta mobilak eta zera, pixkat kontaktua galdu genuen, ez? Baina, nola baitere berriak iritsitzeizkian, ba, NATO nazizala lanian, eta nola gerrako piloto ez, baina eliteko pilotoa bazala, prototipoak prepatzen eta probatzen, eta... Eta, bueno... Eta, pixkat, kontaktu hori galdu inginun, da urte askotan, ba, denun beste jakin, ez? Bere ametxan nola baita betezula, eta... Eta nire berroi garren urte mugan, zeuzko maleko ian kriston denboaliakin, pasian emilela, zeta, beha topatu nun. Eta zetorren, neskato txiki batekin niken egin bikote izakanik, ezkonduta zehonik, baina hortxe zetorren, sorpresa eta gero, eta kasu egin da gero, eta zera, eta
eskata da. Era la bata, nola izen hau bata? Ama bezala eta. Nekane! Ei, guazen jolaztea! Guazen nio osabe egonekin. Ibon ibon markatu eta... Hau, lehen kontatu iai, baina ez diak handitu. Ik nola dakik. Nekane izen hau da. Ja. Galdetu nion, nola izen hau, ama bezala. Nekane? Zuek lagundu izan jokan zuen, unha hilik? Buena mona noski, Ez, ez. Bere emaztea ez dut zegoen Ez. Ama dioenen amona bat egin betorri nahi. Ez, ez. Umian ama. Kao. Bai? Nere laguna Nekane zan. Eta bere alaba Nekane. Bai? Baina, denok imaginatzen deu, futbolean txikitan ibili geana eta eliteko piloto izan dana, ez dala emakumea. Hau zerratik gertatzea, ba, gure jendartean oraindik ba, mueble sexista bakarri daude gure buru barrua amueblatzeko. Eta iristekea honea, eta utxa da, orduan bete imar dezu, eta nola baitere, ba, tresna batzuk behar dituzu bizitzari aurre egiteko, eta tresna horiek denda guztitan sexistak dira, eta arrazistak, eta klasistak, eta homofoboak, eta bar. Eta horrela ditugu buruak amueblatuta, gure altzariak sexista dira, nahi ala ez nahi, zorion ez hemen gaudenak ez deu nahi, baina nahi ez badeu, lan bat inbehar deu, ze oraindik ere horrela pentsatzen jarraitzen deu, mueble horiek ditugu, ez ditugu beste batzu, oraindik ez, orduan, ba, alegin askatzeu bai. Osea, ez da nahikoa neska izatea mueble horiek ez egitzeko. Neskak ere mueble berdinak erosi zenituzten. Ez da nahikoa feminista izatea edo izan nahi izatea edo behar dugu bakoitzak lan pertsonal importante bat egin horiekin San Juan zuehar bat iteko eta are gehiago zen mueble asmatuko ditugu. Nola egituratuko dugu gure pentsamoldea da gure gogamena ez da. Ba, bueno, ondo dago, hasiera bezala, eta nerabekin lanean askotan, helduekin ere, baina nerabekin askotan planteatzei hau. Errekreotik bueltan, jo, leheno errekreban kontatzen horre izan, eta, ja, eta bainik ez dira esan da, 10 minutu, denak burua ematen da, ta, pi, pa, nola posible, berriro esan da. Gau, kontua zer da, mueble horiek ez digutela usten, errealitatea ikusten dan bezala. Ez digute usten entzuten esaten nahi bian. Entzuten da ikusten dugu entzuteko prez gaudena. Ez bestea. Ez benetan esaten ez eiskiguna, bezik eta guk mundua ulertzeko degun moduaren arabera. Bai? Orduan, ba, horrek bidea zabaltzen du gero esateko, klaro, eske gauzak horrela daude eta horrela ikuste ditugu eta bar, mueblea gongatik, badaukagu zer egina, ez? Ba, bueno, kontua da inorrez gala libratu, inork ez genuen beste denda bat opatu, inork ez genuen eukin merkaio bat, bai? Denok erosi genitun altzariak kutsatua daude, eta hoien arabera ulertzen dugu gure ingurunean. Ba, hoxe, txea, ez da, horretaz konturatzen ez bagea, batzutan eroriko gea alako jokotan, ba, besteai, arpegiratu, sexista dala, eta beste iztegi ze, eta... Bueno, deno ditugu mueble, horiek. Horiekin zer egiten dugun da kontua. Zein da gure intentzioa, bai? Hoxe. Eta bueno, jau, izen burura eta galdera, oinarrizko galdera abiltatuko gea, ez? Mutil nerabekin, ze, aurrera, atzea, horrere iritziak egitu dituzue, ja, etzate fiatuko nekin. Eta arrazoiakin, hoi galdera trampa da. Nola, zein okurritzen zaio galdetzea, aurrea batzea guazen batzukin dela bestekin, da? Eta zein pentsatze dugu gehala. Zateko, jo, ezken nera beha hauekin... Oh. Imaginatzen dituzuen nera behak guta zorra itzeiten. Ezken heldu hauekin aurrea batzea guaz. Kustea ze ze desorekatua dan, ez da? Nun kokatze gean galdera hori te deunian. Gu kokatze gea arrazoia genuna eta gugea epaia gugea gai esateko hori.
Imaginatu, gizonak aste gehala emakumetaz, gaur hau emakumekin, aurra hau atxea guaz. Zuez ez? Zer, arropuzkeri da hori ez da. Eta, alare, ze oikoa dan, nera betaz, dagaztetaz, alako komentari bat bitea, ez da? Oso oikoa. Jue, ezkeri otakarro gode, pentsatzezu, zera zenbat aurre indun dago, haitzitu zu konbertsazio bat du, zera batzuk esatik da, gitu nola gauden da. Bituen kuesta hauek, unibertsitate mailan, ba oso edatua daude, zeloak justifikatzen ikusten iritziak, bikote barruan kolpe bat normala eta ez dukante ikiten, alako egoeratan, gero ikuste dituzu bortxaketa eta ba, erailketa sexisten kasuak eta adinako oso gaztean dira maiz, eta atzera goaz, ez? Bueno, pentsatu dezakegu lan nahi badeu, pentsatu dezakegu jo, Da, atzea bakarrekin baldin badeu, gure gazteak gero eta ezaxolagoak baldin badia, gero eta egoistagoak, gero eta alienatuagoak daude, ze ondo behatzen hori izatea, ez da? Eta hori hola baldin bada, nola letxe sortu da M-amagos mugimendu bat? Eta bere gabezia guztikin, da bere muga guztikin, baino hori lehen duet, zehon? Eta kriston antolatzeko gaitasunera gutxi dute, sormena, etorria, planteatu dituzten gaiak zentzuzkoak dira, gaurkotasunezkoak, eraldatzeko gogoa, joe, hain gainbera, egingo balugure gazterian, nola izango zan hori posible, badirudi, hori sinistu nahi badeu, ez gaudela prestu, ez gaudela prestatuta, errealitatean gertatzen edan zerbait ikusteko berriro, ez? Gure altzariak hor trabaren bat iten nahi dian. Azkenean, nerabeak dia gure gizartearen isla bat, ispilu bat. Orduan, itxaropentsu bat gaude, itxaropentsu izango gara gaztiekin. Eta batzutan hori pasatzen zaigu. Pozio denean, ikustetu gure zemea labak, jo, haue baita, oa ningo, eta zeata. Eta txita gaudenean, ba, zena txigarrien gozta dugu bai inga. Baina biak dakate trampa. Osea, mundua ez da izango haiek erabakitzen dutena. Ez haiek erabakitzen dutena bakarrik. Guk erabakitze ez badeu, haiek ezingo dute. Osea, gaztei, nerabei, eskatzen nahi gehana da, mundu hau, heldu ontzako neurrira inda da. Eta zuek, neurri hori ematez dezuen arte, ez dazkazue. Eskubide eta privilegio guztiak eskura. Orduan, hemen dago muga. Iritsi gartzea, 18 urte ukitzea, kotxea, lana, familia, ez da gizen bat gauza, arrakastatxu izateko eta heldu bezala onartu izateko dukitzeko prestigio bat. Aikea hori dena exigitzen, eta hain berian nahi du beraiek irautza itea. Hau den aldatzea zehagutza dugu gustatzen. Ez daka zentzurik, osea, beraiek jartzeitugun kinkan, ba, hori da ez, osea, honen danei aurrein behar diot eta matxino bat izango naiz? Aztertuko naute eta bidean gehatuko naiz, nik ez dazka balioa iberik bakarrik aurre egiteko. Zein gort. Danei rentxi, kakapila jan, barruan gordean morrua, eta ikasi normala izaten. Eta normala da, helduek esaten dutena. Orduan, ba ez da panorama erresa. Gaztie dakaten eta gu horrai geha epaitzen eta zea eta bestia. Bueno, ni gaztean itzanean beti zorratze zian helduek esatea ezke bai, gaztiak ingo zuen iraltza, zuena etorkizena. Zu, eta zuena ere. Eta zuek iraltza nahi bat zuen zehozin berko zuen ez da helduak izan. Ez? Eta ni nola baite barruan nagan zeat, bueno, helduan nahi zenean ere saiatuko naiz aldanik eta kritikoen izaten da, iraultzein berra dagoen ningo dugu. Osea, baino ez gaztiei utzi. Gaztiei nahiko lan bakate bizirauten gure kaka guztiakin. Orduan, eskertuko dute gukite duen guztia, askatasun handiagoa izateko. Orduan, galdera horrek trampa duta da. Gu egiteko prestez gaudena besteek egingo balute ze ondo ginaken, baina eskuten iten, pues haiek kritikatuko ditugu gure burua beharrean ez. Joan, ba, pixka tortik abiatu nahi duen, zergatik ba,
eskutatzen dulako beste zapalketa bat oso gutxitan aipatzen dana eta mundu guztian eragiten duna eta da heldukeria. Heldukeria oso gutxitzen zaitea, inkluso idazte bazu azpimarratuta zaizu. Gorriz, osea, ez da existitzen, ez? Sexismoa jaztu gorriz jartzen. Baina heldukeria bai. Heldukeria hoxe da, jendarte guztiak daude helduen neurrira eginak. Eta jaiotzen gea eta gauzak ez daude gure neurrira. Eta gu moldatu behar gea besteen erritmora, besteen baldintzetara, besteen espektatibetara, besteen denera. Bai? Eta bestela bidean gehatzea. Eta bidean gehatzea adinoietan da hiltzea. Orduan, bazeite dugu, bazterrea utzi gu ginen guztia eta aldan guztia heldu bizirik irauteko eta beste guna izateko gizarte hortan, jendarte hortan. Horretatik deno pasa geha, eta engezki pasa deu, nahiago deula aztu eta heldu gehan egin dugu, ba, hemen sortzi urte, toma, ena, kotxi azkar, azkar, ena, nea, rebozka, ez da, berdin du, ja, ze pasa ezun, ze jaetzeizu berriro gertatuko. Baina ondoren datozen guztiei gertatzen zaie, eta guia ez dira hortaz arduratzen. Eta de hecho, ahaztu ere egiten deu, eta errex kritikatzeitu guztiak. Onartu beharren, ostra, guatzezea, ze tragu txarraz gian, azterketak, azterketak. Osea, ze errexa dan ezatea, ze ondo bizidian ikasleak. Etxate goatzen azterketetan nola zan, ose. Oan dut batzuk ikaslea zehaten, zorion. Gio eta... Azterketetan... Bizitza infernua da. Ezke, dena jokatzen nahi zea, osea, guztiak... Ez dakazu denboraik lagunekin egoteko, ez dakazu denboraik gustatzen zaizuna egiteko. Gauza errak pasatzen egin, baina zu ezin zea jun, ze azterketetan zaude. Azterketetan zaude segundu bakoitzian. Askoz lehenago eta ez edez. Osa, ni hor esaten duen, esklabu naiz, esklabu naiz, sinistarazte jate, azken naizela eta oso ondo badirudi bizi naizela, baina gero iristen da, hemen demostratzeko momentua, eta esklabu naiz. Azterketak dia froga. Bai? Zuan, ba bueno, esan nahi nuna hori da, ez pixkat, ahaztu egiten zaigula, ja berriro, tokatuko etzaigunez, ba, ze garaitatik pasatzen gean, gaztaro guztian, zehar jaiotzen geanetik, eta heldu deklaratu izan arte, ze batzuentzat 18 urte izatea ezta nahikoa, batzuentzat 30 urte izatea ezta nahikoa, ez baituzu estandarrak betetzen, ez da probatzen. Bale, eta igual etxe izango umea, baino heldu bezala onartzen ez bazaitugu, horremo, zea, psikiatrikoan, edo kartzelan, edo bide bazterrean. Bai? Ba, bueno, hoxe, pixkat, heldukerian ikuspegi honek lagundu dezake. Ulertzen, zeri aurrein behar dion, ez da bakarrik sexismoa. Eta mutil nera behek, jasat dituzte, bi aspekto horiek, ez da? Batetik, heldukeriak xede bihurtze ditu, eta heldukeriak nahi du mutil joiek heldu normalizatu izatea, eta gizarte sexista batean gizon heldu bat, gizon sexista bada. Prest eta prestatua dagona emakumeak zapaltzeko. Hori da normalizatua. Kao, hemen anormalak bildu geha, ez? Piskat, horrei, ba, resistentzi, piskat edo gehiago jarri nahi diogunak. Baina, horretik gizarte honek, ba, zalantzan jartzen du gure gizontasuna eta gure heldutasuna eta gure prestigioa, bai? Gizartean, gizarte zapaltzailetan, behar da, besteak zapalduko ditun gizataldetik. Bestela zapalketak ez zuen aurra ingo. Behar da beti nor zapaldu besteak. Nor zapalduko ditu beltzak, ba, txuriak, ba, prestatzen gaituzte horretarako. Nor zapalduko ditu emakumeak, ba, gizonak. Eta gu, txikitatik aigea ikasten hori nola egin. Batzutan, modu oso argian, eta beste batzutan konturatu gabe, ba, muebleak erosita konturatu gabe sexista ziala.
baina horretarako prestatzen goaz, eta nerabe, mutil nerabeak, borroka horretan daude, bereek, alko balute beste zerbait ingo lukete, baina gizarte honek eskatzen die ikastea, besteak matxakatzen, besteak menperatzen, besteekin lehiatzen, eta koipea bezala beti gainetik geratzen. Hau. Bizirauteko hori dena zure egin behar baldin bazu, zetarte uste izu guri atxeginak itese eskibun jarrerak izateko. Ez? Hori horrela ikusita nahiko ulergarria da pentsatzea, zilera ekin eske oso gaizki goaz, ez da? Ba, bueno, pixkat kokatzeko hola. Bueno, erabezarua iburuz beste gauzatxo bat azaldu dezakena hain muturreko jarrerak hartzean ez. Nera bezarora iristeke hau txarotik. Pubertan apurtzen da gure hau txaroa nolabait gure gorputzean azten dira hormona batzuk dantzan. Eta ordura arte bizitza fisiologiko bizertzen, bakero eta hundia guazina. Zure gorputza aldatzen, zan, baina zan marra bat hor paretan, jo, olakoan itzen doa, nolakoan ez. Ulertzeko modukoa eta berdina naiz, oza, karekaltugo, ondigo, bien. No, pubertaroan hori irauliten da, pubertaroan hormona horiek ez dute alturan bakarrik eragiten, oza, beste gauza batzuk gertatzeia, beste kurro batzuk agertzeia, edo hile batzuk, inork esan ez dizun lekutan, norbaitek esan altzi zuen, uzkian hileak behartziala zozertako. Netzako izan zen, sorpresa ez dut, au, zertako, beste lekutan bueno, Orduan, gorputza aldatzen nahi da, ahotsa, etzea ezautzen ispiluan, ze arpegia benetan aldatzen zaizu askotan, batatzen izkizu granosea batzuk. Gero ezberdin sentitzen zea, oso arraro, zure humore aldatu inda, eta gero jendeak zu handik espero duenare ziaro ezberdina da. Espero dute jaetzeala izango ume bat. Eta zu umea izan zea bizitza guztian, zen nahi zu, etxe zautzen beste modu batean. Nola jakingo zu, zein izan, nola jokatu, nola nizan, nio gana arte izan nahi zen, ezin nahiz izan, beste lehen ez hartzen gaztetxoen klubean. Orduan, pubertaroak eragiten duen iraultza hori, ba, nahiko txokantea da, eta nera bezanoan zehoz herri heldu behar diogu, ez dakigu norrean, ez gea izan ginen, eta ez dakigu ze izango gean, zerri heltzei oso, ba, estremo bati ala besteari, baina eredu zurrunenei heltzen diegu, ze, horrek segurantzia emateigu. Ni ez dakin hor naizen, baina hemen jartzeten koraza honek, aseguratzei izu, ni hau naiz, eh? Ez behitu barrura, ez kanpo, ni hau naiz, eh? Eta mutila jartzen geha estremo hontan, eta neskak beste estremoan. Nera bezaroan estremotara jotzen dugu. Eta mutilak ez dira urdinak, dira urdin ilunak. Eta neskak ez dira arroxak, dira arroxa txikle. Bai? Eta ka, hori ikustu ez, baina, noa guaz. Ka, zein garde zu egoera hortan? Ba, heldu aldanai. Eta ereduak, zorionez, gure nerabeak bizirauteko behar dutena dira. Beste eredu batzu baren ditu, ba, primeran, baina hobe ditugu, ba, horrei heltze jo. Beraiek, kasu gehienetan badakite antzerkiak iten nahi diala. Kasu gehienetan bakite ez dutela horrela jokatzen konfiantza gehiago daukaten esparrutan. Bere lagun minenakin, edo amakin, edo osabakin, edo ez tegize berdin da. Konfiantza esparruetan bakite korazak entzen. Baina bakiten nun jarri behar duten, kriston jazarpena jasan nahi ez baute. Bai? Eta hola da, eta orduan mutilak daude urdin ilunean, eta horre jautsi behar diote. Ze, pixkatxo bat ateatze bazea, mutil izatea nera bezaroan, da, bueno, bizitzan zea horrela da, baina batez ere nera bezaroan, zer da mutil izatea? Neska ez izatea. Neska ez izatea, gu galdetzea honean ikasle, bueno, eta zer da mutil izatea nonena? Goazen pentsatzea, venga, pentsatzen jartzea gira, idazte gure, eta gero gero, eta gela berean, iru lau bost, zei, zazpik, zate dute, mutil izatean onena da, hilekoa zeukitzea, ez deula erditu behar, ez deula bularra maga.
sekula ezautuko ez dituguen esperientziak ez eukitzea da gure onena. Kontua da, mutil izatea dela, neska ez izatea. Orduan, mutil izatean onena izan behar da, neska izatean txarrena ez eukitzea. Eta txarrena, zoritxarrez referente horiek dituzte, ez da? Hanze marka. Eta, ateatze batzea pixkat, estremo hortatik, ba, etzea mutila. Mariko jazea, mariko jazea esan nahi du, zehala, ba, mutila izan bertzuna, baina neska dana. Ez daka zer ikusirik mutiltzaletasunakin, ze marikoia irain bezala existitzen da sexu desirak, orientazioak eta praktikak baino askoz lehenago. Irain bezala ikasten dugu askoz lehenago. Inor gustatu baino lehenia, ja norbaitek deitu zaitu marikoi, eta deitu ezu norbait marikoi. Marikoi zer da? Ba, gu mutilei zede, marikoi da gure kartzela. Marikoi da gu kontrolatzeko erabiltzen duten iraina. Gu izateko gutaz espero dana, eta ez gu geana. Eta horrela, bultzatzen gaituzte, berez gineana baino askoz estremo honetara jo, honetara go, ez da? Bueno. Kostatu zait hitzaldi hau prestatzea, eta konturatu nintzen atzo, neonean ataska hau dezen, baina zergadi, dana zirriborra uta banaka, baina zinun ordena horrela pasa. Eta hala ere zen benga, egon, nahi zun bezala egin, oza, jain ditun, behin erantzun ez dituan, e-mail horiek erantzun, etxatxukundu, ez tegize, baharrunakin, eta ja, benga, egon, jun aurretik, hau, pasain bezu. Pasanun, eta neharrez hasi nintzen, eta kontatu nintzen ezken nita zain naiz. Ezke hau ez da hitzaldi abstrakto bat, ni izan naiz mutilnera bat, eta ni dakit hori ze tragutxarra dan. Zaiatu naiz ahazten, baino nola egunero nagon beraiekin, behatzi urtea mazkit, beraiekin gelan, eta horrei ba, eldu ingarri izan diot. Eta oain ez diate lehen ematen ziaten bildurra ematen. Baina mutil nerabe talde batek oainik bildurra ematen. Bildurgarria da. Eta bildurgarria da, eozein eldurentzat. Izan dezakeu, oza, eldu bezala, jokabide ezberdina. Egin dezakeu ies, egin dezakeu kritika, egin dezakeu agintari rola hartu, eldukeria erabili, eta gundakagun boterea, ba, inposatzeko gure kriterioa edo gure disziplina, bai? Baina lasai egotea eta disfrutatzea mutil talde batekin ez da erresa, inorentzat. Ze mutil talde, nerabe mutil talde baten arauak oianeko legea da. Mutil talde batean oso mutil jatorra daude eta banan-banan ez hautsi ditugunean txunditu eta uste gaituzte, jo, ze majoa dian da, ze harata ze, elkarrekin daudenean ez ditugu jasaten. Zer, behaien artean, ari dia hozka, otxoak dirudite, otxo gozetuak, eta ari dia jokatzen antzerki hori. Lehen, aipatu dizut, behai bakite antzerki bat ari diala, baina antzerki hori jokatzen dute etengabe, eta antzerki oso ankerra da. Oso ankerra da. Ez dakik guatze zeaten, baina mutikotan, ba, nik gustoko baldin manun panpin bat, edo baloi bat, edo nire karika, edo nire eskutxean baldin manitun teize kolore polit, edo arkatz berriak, edo bat dintzen zer, nire lagunek bazekiten zertzen nire gehien asola zitzaidana, bai? Nire motxila berria, edo bazekiten, eta bazekiten, oza, mutileko zogo izikasten dugu, zer dan min gehien egiten duna. Nola min egin oso askarik azten dugu. Eta nire lagune bat egiten, eta min egin ziaten. Apurtze ziaten estutxea, edo izkutatuko zizuten zure jostaiu favoritoa, edo zure panpina dena margotuko zuten,
edo apurtuko zuten, eta gaina zirikatingo zizuten. La estutxara apurtu izutenean, eizu, Ibon, utzia zu boligrafoa. Eta zu barro baina usten, usten, eutxe, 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 eutxe. Zirikatu zirikatu, eta azkenean ja, botatzen dutenean zure estutxe dena lurrera, erakuste izutenean zein dioten, zure, baloi, ba, pintxatu indutela, ozera. Nehar ezazten zeanean, ez da bukatu. Pentsatuko zinen bukatu dela, ba ez. Nehar ez aizea, hor ja garaipena ospatzeko momentua da, ez da. Humilatu, bez, etxea mutila. Nehar ez aizea, ez da mutila, ba. Orduan, zer gertatzen, mutilek ikasten deu, gure arteko tratua txarra izan arren, oza, mutilen arteko tratua txarra da, normalian. Kaixo esan berren, di, jo puta, esate dut, amaitu zaitut esan berren, bi hostia, bai? Horia normala, baino, inorri etzaigu axola, ze badakigu asko okerrago izan zitekela. Bakigu, deno pasa deu, eta tokatu ez bazeizu, lehenengo pertsonan ikusi ezu beste inola inieten. Ze ikasizu, komeni zain boterearen aldera lerratzea. Ze pixkat urruntzen maneiz, aukera gehiago ditut, neri egiteko. Beste horre egiten diotena. Orduan, deno dakigu. Bortizkeria eta bortizkeriaren mehatxua beti daude mutilen artean. Orduan, normaltasuna onartzeko prest gaude eta konformatzea zebakigu askoz eta askoz okerrago izan zitekeela. Eta hor beste gauzatxo bat izan nahi duen. Bai, horra adibidez, aldea badao, ez? DBH bitik, DBH laura, adibidez. Bat, DBH bin hori bain niko zogordin ikusten deu. Eta jasan gaitza izatea batzutan, beren arteko tratua, eta zaz, jo, ez dakit zein, ozea, ez que beti da kolpeka irentzen, da. Ze, mozolo dian, ez da? Ego bitu, piztia dirudite, ozea, ez que... Ez da hozeinik. De hecho, guk lan gutxi ite dugu hainik adin hortan, ze ikasten gabiltz nola egin eragin gure dinamikak haiekin, ez? DBH irun zailagoa da, nahiago dugu DBH laun. Zergatik, ba, DBH laun gehi ikasi dutelako barneratzen kaka guzti hori eta azaltzen zurikeria. Guri gustatzen zaiguna, diskursoa ikasi dute, guk entzune ditugun gauzak ez dituzte, pilago daude, formalago dira. Batxilergoa, ze magoa batxilergoan dena. Zer goxamena, zera, ezki ez da konparatzeik, ezki hola bai, ezki jo, Ja. Ezkuntza derrigorra bukatu danean, batxilergora ez dia pasatzen elementu horiek, justo klase guztia izorratzen zuten. Ezki ez da batxilergoa. Orduan, ba, horrela, aukeratu behar izaten dugu, ez zen nahi dugu. Lanik erosoena egin, ala gordin erakusten diguten horiekin lan egin. Argi dago nun egin beharko genuten lan gehiago, ez? Gu horreka bilatzen saiatzen geha, bestela ez da egitzen bat iraungo genu. Baina helburua bada gero eta gazteagoekin egin alizatea. Eta topatzeitugun moduak, ba, DBH lauen eta batxilergoan, gordinkeriak azaleratzeko. Diskursoa oso politakate, bale. Bueno, bagoazen rol joku batzuk itea. Rol jokutan beti atatzea gordin, gordin, gordin. Hor dago, sustantzia hor dago, sustratu hor dago. Zaten, ba, baitugu moduak hori azaleratzeko, ez? Ba, itzeiten azte bagea, bai, baina, guazen. Hori ez da bere ekin bakarrik, eh? Badago, zapalduen antzerkia ditze zaiona. Hori izan lehike guztiontzako muebleria renovatzeko modu bat. Eta da, antzerkia erabiltzea, egoera hipotetikoetan bat trebatzeko. Azkenean, bizitzak ez daka entrenamendurik. Beste guztia entrenatu itezu. Incluso bertzotan, etxean preparatzen ez ezte gizan, eta gero zoaz. Bizitzan entrenatu gabe aigea. Dena da, momentuan, dena da, lehenengo aldiz da, dena da. Joe, ba,
Horregatik, naiz eta oso barneratuta eduki diskurso bat egoera batean jartzen zaituzte, eta igual ez zaude eroso estekin nungo pertsona batekin gaueko estekin ze ordutan estekin ze lekutan. Orduan, ba, jarri antzerkian egoera hortan dekuzi ze ateatzen zaizun, eta ze alde dagoen ateatzen zaizuna, eta nahiko zenukenaren artean. Eta saiatu egiten, egin nahiko zenukena. Eta entrenatu. Eta orduan, bizitza realean gertatzen zaizunean, ba, egongo zea prestatuago, ez? Jokatu nahiko zenuken bezala jokatzeko. Hori bada aukera bat, heldu aukera begi dezakeguna, eta bitartean, ba, nerabeekin eta ba, rol jokuak eta bestelako jolasak egiten ditugu. Gordinean, ba, lan egiteko, ez da? Beste gauza bat gertatzen dena mutilekin da, eskola mistoa. Joder, kriston lorpena, eskerrak. Eta ze batatzea, eskola mistora goaz, horrela daude gure ikaslea, guri begira, ez da gizai, iristeka, eta venga. Apartatu maiak alde batera, eta egin aukiekin borobil bat. Eta ordu arte zeuden neska mutil, neska gara, borobilan herria. Neska dia, beste herria, mutila. Eskola mistoa. Bi mundu. Neskak, neska dia, eta mutilak mutil. Eta ez dakate, ia lota jurik. Takate komunean gauza hondirik. Horrez esan nahi du, eskola mistoa ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa parekidetasunaren bidean, ez da nahikoa ezkidetza bermatzeko. Ezkidetza apropos pentsatu, garatu eta ebaluatu behar den zerbait da. Ez badago ikastetxetan genero talde bat horretaz etengabe pentsatzen, horrez da emaitza ikusgarririk. Bai? Eta mutilak, ez tengea mutilen munduan, hor otxoen artean, eta halako batean adinagatik eta por imperatibo legalia, ba, neskekin harremandu behar geha, ze ligatu behar deu, eta marikoiak ez izateko, ba, neskekin ligatu behar. Eta zuen ez tengea harrematzen neskena, hola, ez dakik oso ondo, nola, itzei nola bora da zekago, mutilekin erabiltzen dituzun registro guztiak ez dute balio. De hecho, bitu ze, tenkerite ditugun, ez? Ola, nola tratatzi duen da, ika neskei mutilena nola ite iaun da adibide bat, eta ez que ez dakigun neskakin nola egon. Mutilekin bai da, mutilen moduak erabiltzen ditugun neskein. Baino, bapatian neska batekin zaude o neska batzukin, eta ikustezu beste erabateak jokatu dezakezula, eta onartzen zaituztela, eta eta mutilentzako da mundu berri bat, ez nesken mundua ezautzen nahi dialako, eta behaien mundua ezautzen nahi dialako, otxo kuadrilatik kanpora. Ez ostra, hemen, zabaldu ezaket armadura pixkat, eta erakutsien naola beti ondo, igual gaur triste naola, egonekin kezkatuta, eta neute jaten. Inkluso badirudi norbait entzuten da, hola. Eta duan, jo, engantzatu ite geha onta, eh? Engantzatu ite, zer, bapatean beste norbait izan zaitezke, norbait benetakoa goa, norbait nia goa, ez da? Eta hori gerriten da, oza, batxilergoan ez dira hain majoak bakarrik heldukeriaren eraginez. Baita ere, izan dutelako aukera munduan jende ezberdinagoakin harremantzeko eta neskekin harreman izateko eta horrekin aberasteko eta ikasteko behiek nordian gehiago. Batxilergoan hobeto dakite zer gustatzen zaien da zer ez, eta horre laguntzeu zure buruiztima finkatzen eta, ba bueno, alako gauzak, ez? Alare, bueltatu nahi nuen mutilen gana, ez? Mutilak prestatzen gaituzte zapaltzaile izateko, eta zapaltzaile rola oso nazkagarria da. Osea, da pelikulako gaiztoa izatea. Eta, ni horre itzaio gustatzen berez pelikulako gaiztoa izatea. Nera behi galdetze bai ezu, ze pentsatzen jendiak behietaz, mutiletaz hain nahi, ze espero dugun gu behietaz, beti ez, espero du txarrena, oda, pentsatzen diala borde batzuk, alper batzuk, zaila ez harri inporta, bronkak beti behientzako dira,
arrazoiak ina, arrazoi gabe, pentsatu behar dut errodun batetaz, mutiletaz pentsatzen dut. Eta hola, haite dut, hola da, eta bine bakite. Orduan, horren aurrian zer, osea, babia estrategia, batzuk erabakitzeko demostratzea aurreritzu guztiak egia diala, eta kuteia txarrenak izatea, bai bakarka, bai taldeka. Osea, gu gela batzutan zede bai, hemen zei da pasatzen. Zei da pasatzen, haidea lehiatzen beste gelekin txarrenak izateko. Eta, beste irakaslek esan dieteia, gu txarrenak ja baiet! Ba, ba, jo, zuekin prestan guztua gaude. Jo, ba, bat da demostratzea aurreritzi guzti hori justifikauta da dela. Eta bestea da, ba desmarkatzea, ez da? Esatea, ez, ni ez berdina naiz. Eta horietakoa gaude hemen gaur, ez? Majuak eta sensibleak eta... Ba nola baita ere ikasi dugu nola baiteko gizon izateko modu bat neskek behin onduan toleratuko dutena. Batez ere neska feministek, hemen batzuk badaude. Baita, onartzen gaituzte behien onduan. Zergatik, ba, mundu honetan dauden gizon guztitatik... Lo menos mal, bat ertzei karretaz. Ehalako, ez? Ez dute zautzen hoberik. Zautuko balute, ez ginen gu izango lentasuna. Baina ez ez dago gizonez sexistari mundu honetan. Gu forma batzu zaintzen ditugunez, ba, gu onartze gaituzte onduan, da beste batzuk ikusi destitugu egin nahi hemen, ez da. Baina... Zagi, gizon bezala pentsatzeten ez, saiatzen ez pentsatzen gizon guztitaz. Eta... Eta mingarria da gertatzen nahi dana gizonekin. Eta horregatik betetzen dugu gero rol zapaltzailea hain ondo, bai? Norbait zapaltzera iristeko prozesu luze hortan gakoa da bakarrik geratzea, bakartzea, isolamendua. Harremanei eusteko gai gehan bitartean, norbaitekin lotura sakon bat dugun bitartean zaila izango da guk onartzea, beste norbait mintzea. Ze badakigu hor kanpoan badaola norbait sentitzen duna eta mina hartzeuna. Nik unai asko maite baldin bat zailago izango da nik Carmen mintzea. Posible da, baina zailago izango da, lotura hau ez baldin badukat baino. Gertatzen dena da, mutila asko lotura guztiak hondatzen ditugula. Konturatu gabe gure harremanak hondatzen doaz. Aurrena neskekin, zen neska neska dia eta neskekin baldin bazabiltza, marineskazea eta egurra. Zake mutilekin fugulera eta borrokara. Ja neskekin harremanak hondatu ditugu. Gure laguna zian, joe, haiekin jolaste ginen, primeran. Mutilekin leia dala, homofobia dala. Azkenean, harremanak ondatzen. Borroketan nola jokoak dian ez dian jolasak, min hartzezu eta azkenean ez tezu ja inorrekin jolastu nahi. Eta gero, bazoaz, beste ikastetxe batea, eta ez tezu ezer jakinei lehenokoekin, da berriekin ere etxeak jiatzen, da ja koraza behar bantzade. Azkenean, gertatzen da, mutil asko gizon bihurtzen dianeako, ez dakatela ez dutela sinisten harremanetan. Ez deu sinisten. Zer, naiz eta norbait egon ja, axola duna beragatik. Ez deu sinisten hori gertalikenik. Zehetzan gertatu hainbeste alditan fiatu ginen, eta hainbeste alditan demostratu ziguten, ez zedu lagutaz pentsatzen. Pentsa leheno esan dean hori, eh? Gure arteko tratu normala, tratu txarra da. Eta nori axola zain? Nor dago zerbait iten horreatik? Nor dago hori aldatzen zaiatzen? Guk ere normaltza jotze dugu mutilak olako gaizki tratatzea. Eta mutilen gabe hori galdetzen nahi da. Ei, balda hon norbait hor, norbaitek nahi nau? Norbaitek nahi nau? Agertze baneiz nahi zen bezala, nahiko nazute? Opikutera bieliko nazute. Eta ez dute jasotzen erantzun baiezkorik. Edo ez nahikoa argirik, edo ez nahikoa sinisgarririk. Eta nik ez baet hori jasotzen, jasotzetena da, enatzei egin hori axola. Eta bestei, ez bazei axola, ni pasatzen egin nahizen hau, nahizeba axola gartzeski bestea. Eta puntu hortan ja oso manipulagarria bihurtze geha. Ez dakau ino, zetzei gu axola ino. Ez deu ikusten nor jendea, ikusten deu mozoloak edo etorkinak edo
ba, bideo jokotako hil beharreko monigotei bezala, manikia, bai? Orduan hor oso horrexea da, karamelu batzuk, puntu batzuk, edo privilegio batzuk eskaini, eta mutiko edo gizon horiek preste egotea, ba, zapaltzaile jokatzeko. Eta hori da gertatzen nahi dena gizon, eta hori deno jasaten nahi gehan egoera da. Oso arriskutsua da, hainbeste gizon egotea loturarik ez daukatenak inorekin. Eta uste, pentsatzen hasi beharko gehala nola iritsi gizonak, gizon guztiek euki dezaten behintzat lotura bat. Norbait, sentitzen dutena honei asolan atzaio. Ba, bueno. Asola zaitau da horretik, kostatzea pentsatu eta sentitzen dena batean. Zorionez txuletak arrean. Ba, bueno, nik ustet pentsatzen jarri behar gehala nola lortu mutil neraben kuadrietan eta gizon kuadrietan nola arauak aldatu. Nola txertatu beste aukera batzuk, nola zabaldu hor leioak eta aire berria sartu dadin, ez? Upratzeitu guain bat gauza. Upratze du txandak aitzeitea, pelota bat erabiltzea, pelota ukanak itzeiteu eta besteak entzun. Mutilak ez gehan entzuten. Da, entzuten azte gehanen flipatite dut. Ose, ikasit ezu, benetan. Entzuten ez dut lehiatu bakarrik. Eta entzuna zeanean, aluzinatu ezu. Ose, ostra, hoek arreta jarri diate. Ba, igual norbait jasola, zaio, nik pentsatzeten, eta ondorioz igual ni ere bai. Ez? Beste modu bada, hori, separatzea neskak eta mutilak da aparte lan egitea. Gero elkartzen geanean igartzen da aldea. Takit, umorean bidez rolak eta antzerki hoiek ikustea ba, lagungarri da. Eta batez ere lantzen dugu homofobia eta lotxa mutilnerabekin. Ze homofobia, marikoi izendatua izatearen bildur hori da txokora eusten gaituna, da ez diguna usten balibrago jokatzen, nahi dugun gauzak iten, nahi dugun bezala jazten, nahi ditugun harremanak izaten. Eta horri lotuta lotxa. Osea, lotxa da bizitzan 90 ba, mugatzen gaituna. Osea, gure bizitzan egin nahi genituzken gauzak ez ditugu iten lotxagatik. Ezke lotxa, Mateo, ezke besteek izango dute, ezke besteek ez dute egiten. Hau ez da normala. Eta gehatze gara gure bizitza 90 bizitzen. Ken beldurrak, ken beste gauzat. Lotxa, orduan, pixkat, lortzen daunean mutileak badiez lotxa galtzea, elkarri eskua ematea jolasteko, ba, hor pauso handia indeu. Zer, norbetekin ikutu zeanean gero zailago da harrekin leian ankerki aritzea. Ikutu zea, parkin dezu, sentitzen zu segurua da. Leian gaudenean sentitzen dugu arerioak, gea. Baina gertu gaudenean, zer, ostra, igual beste zoze posible da. Eta zeiatze gea emozioetara jotzen, oso traketxa gea, bale. Baina trakestasun hortan, ulertze gea. Hoi deskubritu dugu. Mutilak ez dakigu adierazten oso ondo triste gaudela. Baina gure trakestasun hortan, bestek ulertze dute gu triste gaudela. Esperimentu moduko batzuk egin ditugu da. Ostra, gure kodeak ulertze ditugu behintzat. Ez beti, baina. Eta horrela, eta baita ere saiatzen gea mutil gaztei ba ohartarazten bizitza ez dela pornografia eta gutxiago ikuste baute igual begi gehiago ekiko dituela benetan realitatea ikusteko. Sexua ez dela hain berezia eta hain neharra. Sexua izateko desesperatuta egotera iristen dira gizon asko, sexuaren bidez lortze utelako bizitzeko ezinbestekoan zerbait dela kontaktua. Gizon asko gestakate giza kontakturik inorrekin. Eta gertu egoteko modu bakarra da edo gizonikin ostiaka, edo neska batekin txortan. Joan,
prest daude burua usteko batian, ala ordaintzeko bestea izateko. Baina gazte jasotze dute sexua dela mundu honetan dagoen gauzaik eharrena. Ba ez, gauza eharragoak daude eta oinarrizko beharrak azeta bali maituzu eta kontakto fiziko bali magazu, sexua izango ezu nahi dezunean, baina desesperazio gabe. Eta ez zera hain okupatuta horrekin denbora guztian. Ha, bueno, beste bat gauza, baina igual hemen utziko eta galdetu nahi zuen beste zerbait. Eskerrik asko.